izan dela egilearekin liburua burutu ahal izatea. Honen aurretik, Alegora itzulitako Tempo de Exilio antologiaren berri izan nuen, Isaac Xubinek itzulitako lan sarituaren aurkezpenetan izan mainitzen Galizian, Etxepare Institutuak saritu zuen liburu hori egaz. Eta hain zuzeneren ustez liburu hori izan da Sarri Onaindiaren baimenarekin egindako lehen antologia poetikoa. Eta lan horretarako Joseba berak idatzitako poemen bilduma da, esango nuke gaur aurkeztu dugun liburu honen abiapuntua. Naiz eta liburua osatuago den. Pamela Argitaletxeak eskaini zidan edizio lana egiteko parada eta autorearekin ados horrela atera dugu aurrera. Itzulpen guztiak eta poemen hautaketa egilearenak berarena dira, eta bai eta espreski liburu hontarako idatzi duen hitzaurrearen. Eta hori azpimarratu nahi nuke zen alde hortatik La poesía está muerta liburua kanonikoa izango baita. Eta mugarri bat ere bai, neustez bi zentzutan. Sarri Onaindiaren poesia beste erdetara itzultzeko kanona izango delako liburua, egileak berak ipinia, orain arte gertatu ez den bezala. Eta euskaraz ez dakiten ez gain, ikasten ari diren euskaldunen edo alfabetatu gabeentzat Josebaren poesia irakurri ahal izateko bidea emango duelako liburu honek. Liburuan bertan poemen bertsio originala eta gaztelerazkoa dator eta oso modu errezean egin daiteke jauzia hizkuntza bestera. Lan dinamikari buruz esan behar dute eragozpen eta zailtasun teknologikoak eta logistikoak hori gainituta, erreza izan da berarekin lan egitea eta intensoa ere bai. Poemen itzulpenetan gora bera handia zeuden, hainbat arrazoi bitarteko, eta nire lana izan da itzulpen horiek findu, koherentzia bat eman, ohar estilistikoak egin, eta alternatibak edo aukera posibleak eskaintzea egileari. Feedback horretan, gehienetan bat etorri gara, baina azken hitza beti Josebarena izan da. Poemen hautaketari buruzko aholkuak ere eman nizkion, eta horrela batzuk bidean geratu dira, beste batzuk indartuta atera dira, eta horixe izan da metodologia jarraitu duguna. Ez baita aztu behar gainera poesioak garela eta autoak inun estetikoak edo subjektiboak, kapritxosoak eta baldin badira alor hortan izaten direla. Horren adibide xume bat jartzekotan, aipatu nahi nuke esate baterako Galtzetan gordetzeko koplak poema duela urte askotxo Ruper Ordorika kantu egin zuena, beti itzuli izan da kuadernilloetan edo errevistetan eta koplas para guardar en los pantalones bezala. Eta oraingoan ikusiko duzue bere autopertsonala izan da koplas para guardar en los calcetines, eta horrela mantendu da. Autobiografikoa denez, bere erabakiak goiti bere respetatu zaizki. Badira beste adibidetxo batzu, baina ez dut aipatuko dana. Orain gaztelera zeingo dut, ez dakit, hola behar duen.